Eta azkenik, toparen topean, gure gaurko txapelduna. Iparraldetik Euskal Herri osora zabaldutako gozoa. Eta gozoaren gozoaz oraindik lepo egin espaldin baduzue, zerrendan lehenengo dagoen horren berri ere emango dizuegu. Horregatik etorri gara Iparraldera, Sarara. Eta Sebastian Fagoagarekin egin dugu hitzordua, bera gozogila da, eta esango digu zein gozo dagoen topean. Kaixo, Sebastian? Kaixo, dur. Gaur ere lanean? Bai, Harrapatu zaitut, beti lanean. Sarako eta Euskal Herriko Euskal Opil egilerik finena zarazu. Zenbat egiten dituzu? Bete nintzen. Zenbat, gutxi gora bera. Ezakit, 40.000. 40.000? Bai. Urtean? Urtean, bai. Hainbeste jatean da? Jango ez daba, kalean gutxi dira Euskal Opila gustuko ez dutenak. Hala ere, guk horietako bat aurkitu dugu. Nik ez dut maite ez. Ez duzu maite? Ez dut maite. Baina goxoa da ba. Kremarekin pixkat, baina ez dut maite. Ba, hori Sebastianen pastela dastatu ez duelako izango da. Ara, Euskal Opil bikaia nola egiten duen erakutsiko digu Sarako maisuak. Kasiko dut. Zer jartzen diozu? Azukrea, azteko. Azukrea, bai, azteko. Burina, piskat. Arrotz bat, osoa. Irina eta legamia izango dorrek, gero arrotzeko, ezta? Bai, hori da, Eskuz. Eskua garbitu, hori ere, bai? Bai, garbitu. Beti. Eta zuri nork irakatsi zizun? Nela aita. Aita ere okin edo gozogila zen? Ez, baina egin du. Beraz hau familian tradizio bezala da, ez? Guraso bai, irakasten nire, diote seme alabei edo... Bai, nela aita egin du bere amatxi bezala, bastiza, eta hasi du saltzeko hotelian, gure hotelian. Eta tibitiapa azkenian montatu du saltegi bat. Saltzeko pastizak eta orain, segitzen dut. Zuzen bat urtean, egon zara Euskal Opila egiten? Amabi urte. Hora! Eharra! Iteina da? Bai? Ez dago gora. Zaila da, lan egiteko hori. Eman behar dugu hotz gailuan. Ordu bat, Orea hozten duen bitartean, kalera guaz berriro. Euskal Opil mota asko daude, baina zein dugu gustokoena euskaldunok? Gehienak kremazkoa dira hemen, baina, hoberenak gereziekin egina dira. Gustu gehiena duena da kremazkoa. Bertako jendeak uste dut gehiago nahi duela gereziko erresimentakin, ez? Atu bazka konfitura beltzakin. Hori, gezi bezduna, hori gustatzen zaizu gehien. Gehiena, krema ez dut haini baizik. Bueno, bietaik. Badu lagun badenik azkainekoak, pastizak egiten dituenak eta mertxikakin egiten ditu. Zergaitik, gerra denboran, hegoaldetik ekartzen zituztelako mertxika konfitatuak, eta orduan erreximentik eta mermeladik etzegon, eta horrekin, eta azkainen gehienak egiten dituzte mertxikakin. Bueno, ordu bat, Ordu bete. Ordu bete. Ordu bete, pasada. Hemen ordu bete hau gara eta ara non agertu den horrea berriz ere. Gugora da. Sebastian, zerbait jarri beharko diogu honi barruan, ez? Krema erresimenta ze jarriko diogu. Gaur krema. Krema, bale. Erki. Eta orain, gainetik jarriko zaio. Bai. Tapa bat edo? Tapa, txiki bat. Estima hundio dauka, ez bakarrik Iparraldean, baita Bizkaian eta Gipuzkoan ere asko jaten da. Bai. Eta guztiok ezagutzen dugu. Bai. Euskal Opila. Ez da berdin. Ez da berdi zer. Pastiza. Bere pastiza ez da berdin. Ez da gure pastiza bezala. Hoixe. Bona da, Jakina. Baina hau, hobea da. Eta ero hemen egindakoa, hau saldo ere egin behar izaten da, non saltzen duzu? Doni behar egoitzunean. Loitzunen, eta non saltzen du, doni behar loitzunen? Zuzeu joaten zara? Nire kusina. Ah, bai, Bai. Flogans? Flogans! Ah, Flogans! Zenzu! Bisita nago natzaio. Bai. Egindako opila gero, saldo egin behar izaten da. Ez izaten etxekoi bakarrik hartaz gozatu, kanpokook ere hainbeste mereziko duguta. Doni behar loitzuneko merkatuan gaude. Kaixo, Flogans! Nikola Iban. Bizira? Bai? Bai? Zuk ere? Ni ere, lanean. Lanean, beti lanean. Eta hau da, hemen erakusgai duguna, Sebastian, zure kusinaren lana. Bai. Eta Flogantzek eskaintzen dio hemen Donibane Loitzuneko lagun guztiei. Oha. Eta estimatua da? Ah, bai. Bai? Maite dute jendeak,
Bi parfuma badie, erreximenta Bai. edo krema. Aha. Horra. Santo Tomasetan joaten zarazu saltzera Donostiara. Sebastianekin. Asko saltzen da Donostian? Bai. Salduko ez da ba, horregatik dago Euskal Opila gure top zerrendaren tontorrean. Hegoaldeak, hegoaldekoak zozoak ez direla eta Honetik jaten bakigula. iparraldean dauden gozagunak ere bere gadatzen badakitela, ez?